Bukatu baino lehenago, eskatu nahi dizuet hor dabilen pertsona batentzat teknikaria eta, iluminazioa, irudiak eta eszenatokia diseinatu du Iban Zubeldia. Nibolinan, Francisco Herrero, bere gabe, eskubian, Amaia Zubidia. Hiru abesti egin behar dugu, hirurak Xabier Leteren hitzekin, bi nire musikarekin eta bestea Leterena ere. Lehena izango da Imanol Lagunari Agurra, eta ze toki hobea hau baino. Sala honek Imanol Artzabal izena du, beraz, hau zuretzat badu. Ekaineko arratsa zen, bake argitsu sosegatua. Ekaineko arratsalde bat zen, eta hitzek erredibitu ezin zezakete unkidura bat zegoen aidea. Mindura mutuan adiskiden bisaian, zu agurtu jendek beste itxasegira zeharka dutenean begiratzen erruan, kats baten zauriak ezin xukatuz. Paritu nahiko genizun azken eskuzarta bat, xamurtasunezko irriñoaren lorea ere xumetasunean. Edo agian barkamena eskatu, hainbestetan bakarrik utzi zintugulako. Zu joanak baizinen bizitunen ankerkerien, zer esanik ez duten eremu itzaltsuetara. Geroztik ez dugu zure berririk izan, baina
erruki gaitzazugu, zuk beharrain bat errukitu gabeo. Ezkutatua eta begitirako apestua bazeuden erruki gaitzazuku, erruki gaitzazuku, zuk beharrain bat